honekin berriketan, elkarrizketa amai ezin horiek, ez da? Betiko kontuak, tartean, komunera, zuek zeo itura nola joaten zarete bat eta beste. Oso bitxia, jende asko duen mania bat, komunera joan eta libratzea zari garenean, ez dugu xetasunik emango, baina, badago jende bat, arropa guzia erantzi beharra daukana. Benetan? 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 Arropa guzia kentzen ez badu, ez da komunean lasai geratzen. Ni ez da gertatzen komunean. Niri dentistan gertatzen zait. Dago zela gure gobiatu, dentista bai, Izure idea Gregorio Xanti Loreta, Ane. Enaiz azpaldi joan, ez zitartzen telefonoa. Gabon, zer moduz? Gabon, ondo. Uxu eta Irene, laugarren saioa gurean, hortzak eta ondo? Bai. Dentistarena aipatuta, dinot. Zuek arazorik ez daukazue. Ez zelako gozaik. Ez zuten entzun sekula inguruan. Komunera joateko arropa kendu behar duen jende hori, baita parrandan ere, Goizeko 3:00, komunera noa, nik arropa kendu beharra daukat. Ez da zuen kasua? Bo, si eso, buzua eta jartzen dago gentia, bai, baina bestela. Ez dagoelako beste modurik. Claro. Mono, etorri zarete ondo, jantzita, dotore, laugarrenez, momentuz, dirurik ez, hori da kontua? Ez que, makal. Makal? Bueno, makal ez. Makal ez, zibilbidea osoan egiten biluze. Lau saio egitea, bereziki, zuek izan zaretelako 3. saioaren maldizioa apurtu duzuenak edo? Bai, hori begisa. Azken lehiakide sorta batek 3. saioa eta etxerako bide hartu du. Zuek aurrera egitea lortu duzue, gaur aurrera sokatiran ere egiten dugun. Bai? A ber. Animo bikote zorte hon. Eskerrik asko. 2. saioa gura nahientzat, Gregorio Santiz moduz. Oso ondo. Bueno, entzun dut, Santiri gertatu zaiola biluztarena, baina miluzerekin. Bai? Bai, miluzer etorri eta gogoa, edo platoarekin, edo. Libre zarete, Bueno, zer moduz mutilek? Ba ondo, hementxe, beste gauz baten. 500 euro, Gregorio, aurreko finala, bueno, amaikakoa behintzete bikain kokatuta. Hortxe, gertu ikusten da nien, Santi? Jo, hankan dardarka, baina jo alperrik. Bueno, informatikaria, Gregorio, eta zaletasun asko, historia eta gastronomia, eta holan, zaletasun handizena dako zune. Gaur egun siesta. Siesta historikoak egite. Hau da, bai. Ostialetan, 3 orduko siesta. 3 ordu? Bai. Eta esnatzen zara hori da gero, Eta persona zara, esan dugu, nik 3 orduko siesta bat egin da gero, behar dut baja hartu. Ez nik aldot, bai. Bai, eta gero 9:00 noera berriro. Horrek uste txalo eroan merezi duela, Horrelako eroi gehiago garritu munduak. Eta Santi zaletasuna, kapurtxu bet kirolapur bat egin. Bai, nire bizitza oso normala da. Lana eta gimnasioa ezer gutxi gehiago. Bueno, datarteka miluze, Bai, eta bere garaien trikipo pizar bat izan itzen bere garaien, baina utzi nun. Trikipo pizar bat? Claro, lan bada jotzen nulako trikitizaki. Wow! Bosgarrenan, miluzeko eskulen horrez? Ez. Bueno, anaiak igual konbenzituko. Bale, guk hor jarriko. Zerbait badago. Ongietorri, zorte hon. Esker, asko. Eta gurean, estrañekoz, Loreta, Ane, Gabon, ongietorri. Gabon. Zer moduz? Oso ondo. Nondi gatoz? Eibartik. Horrek beste txalo beroa merezen daki. Maitea egituko Eibartarrak. Nolatan animatu gara, Lore? Ba, betxu, nidakat lista bat, bizitzako lista, eta inbedoituk gauzak nire bizitzan, ez da? Eta bada programa baten ataratzea, eta... Oso ondo, Lore. Elburuak horrela... Bai, elburua dakaz. Zerrendak, bai. Zerrenda bat, bai. Zerrenda horretan, esaterako beste zer aipatu izan da. Ba, abioi batetik bota, munduari bira Parachutarekin emon... pentsatzen dugu, guzti, ados? Tandemian, bai. Zer gehiago? Munduari bira emon... Eman diozu? Bai, mando... Eibar eta Eibar berri. Bai. Eta hortxe zerrendan zegoen oraindik ere telebistan agertzeko kontua, ezta? Bai, ondiok, hor, txak. Eta gani apunta guzan, eta bai, jazta. Biluide luzea egiten dugun. Ane, zuk zerrendari badaukazu? Ba, lako zerrendarik ez egizatzen, ez? Baina nik gogoanekan, batian izketan hasi ginen, ni oso miluze salia eta bera baita, eta zon, guazen. Segulakoa. Aizeldo! Ane, zu irakasle? Bai. Ze irakasten? Bueno, edo tutore, edo momentu enten musikako irakasle. Bale. Eibarko irakasle bat, Bai. Komedia pizka bat egin daiteke horrekin. Publikakoa, gainera. Bueno, mesedez, lotuna zazu horrez. Lore, zu une honetan agabezian? Bai, baina, bueno, ingenieruan, ez? Bale, ados. Hori ere tatxatu dugu. Nola bai? Aritu zara orain arte lanean zertan? Bai, ontsa utxaian lagadot, baina bai. Gaiu medikuak garatzen. Ba, segulako. Bueno, bala zaitasun apur bat orain. Hori ba. Eta jokurako prest, hau paneskak. Adiranok. Jokoa da hau, Jolasetik gitxi azken aldi zen. Milusako zakuan 200.000 euro! Zer da hau!
dezagun, mesedez. Bai, Banatu mesedez. dezagun aserretu aurretik. Haupan doain, segurako publiko hau gaur. Aita Larramendi ikastolako lagunak. Bueno, hemen bazegoen paktu bat, 1.000-tik gora aurkezleak eta publikoa ja irabatzen da. Ondo ez da? Sakua banatzen badun hemen afari bataku, parranda Mentxe bataku. bertan, Mentxe. Bai. Lekua daukauta. Zuek hasi lanien mesedez, Bai. gudanok batzeko, jai horretara. Arrasto, haupa zuek. Puntuak pilatzen hasteko. Lehenengo panela, lehenengo arrastoa, Uxue Irene, eskolako liburuetako ariketen parte zen. Naranjak. Bai? Zerbait? Zatiketak. Zaterako? Buruketak. Bueno, Bete egin daiteke. Kutxa bat. Borobil bat. Utxarneak. zer da, hau? Haupa zuek! Markagailuko utxune ondo beteta, laureta marpuntu, Eibarrera. Upa, ondo. Usaimena behar da, Arraston. Bigarren taula, Gregorio Santizebek erantzeten hasi. Karratua da hemengo forma nagusia. Boxeoko riña. Kuboa. Futbol zelaia. Eskularruak jantzi behar dira, Santi esan zulen, baina gauze bat behar dugu. Riña. Boxeua. Kolpe maxua izan da hori. Beste lauroita marpuntu. Bi elementu da beste behar. Bueno. Hirugarren taula, lehenengo arrastoa. Zuria darama soinean gehienetan. Elurretako panpina. Eskontzen da neska. Aita santua. Laguntzako prest, dago beti. Zaita santua, Loreane? Medikua. Aingerua. Dizaina. Hipokondria duenaren lagun onena da. Bai, erantzun bat? Botika. Psikiatra. Botikaria. Buelta! Zanagarria! Justizia egin da hemen! Berantzara lauro de puntu, txarra bat! Ondo. Zoestu, kontuak hemen, Uxue Irene guk ere beharren dituzke, puntutxo batzuk. Ba, imintzia datoz, hartu lekua, mesedez. Gregori eta Santi bestaldean. Datozela, gaueko lehenbiziko hiru kontzeptuak. Demora. Eta hasi? Perreoa. Regetoia. Teknikoa da... Tuerkin. Oso. Loeri. Egazke. Bidaiatu. Telebista, zinea. Ez. Ondore ginen, Lo, Bidaiatu. Lo. leku bat. Jetlag. Ez. Canarias. Trenek. Bagoi bat. Bez, Errazagoa da, errezau. Kotxe bat. Ez. Litera. Leku bat. Hegazkin bat. Hoteleko. Hotela, hori bai. Idazkari bat. Bai? Hitler, ez. Idazkari bat eta... Idazle bat. Ez. Idazkari Idazkari bat. Bere nagusiarekin. Nagusi, Bai, oso ondo. bai. Bueno, bai. Zakigu konbertuki nagusia Hitler rote zen. Estilo horretako gaude, Bai. Batzutan, egia esan. Nagusiren batek ez izen hori izango du, bai, seguro. Zuenak, esaterako? Zer? Nagusire bagoaz zuek? Bai, claro. Eta? Bueno, ondo. Oso ona da nire nagusia. Bai, nireare bai. 70 puntu, oso ondo, danak asmatuta. Pistola hemen zeugala, oso jatorra da, benetan. Imizio batzuk, Gregori izan dizuek ere. Loreane, ondo hasi garata. Etxe horri. Demora. Demora dago, pentsatu, txaron. Eta hasi orain, bai. Golfa. Telebista. Konkiz. Irabazlea. Zer da hori?
Zesa, osarran? Telebista. Ez. Zer dauka? Zer dago eskuetan? Espata batekin. Bandera. Bandera, bai. Irabazlia. Irabazlea. Bandera. Bigarna, Gregorio. Zesa, osetzen. Zukaldian sabes? Loratzen. Lorazaina. Ondo. Korrikalariak, korrika. Maratoian. Maratoilariak. Irabazlia eta bigarrena. Oso ondo. Oso ondo! Zer den, Xanti Arratxaldero gimnasioa, baina Gregorio irabazi, Ni aurrena, Danak, hau pasuek 60 puntu! Ibartarrak, imintzio kata? Super. Super! Artu lekua mesedez, hori ikusi gara gauta, uxu iren bestaldean. Super ondo egin orain, Ba, ontxe. Beste iruko baten bila, Debora. Dana banatuta. Hasi? Hasi? Lehenbizikoa? Salto de longitud, hola, como... Luzera jauzia, bai? Hildakoa. Ez, biluztu intzea. Ondartzan zare Bai, eguzkia. ondartza. Ondartza, amaka, eguzkia. Ze ondartza? Donostia, La Concha. Zurriola, Bai. ondarreta. Bai. Kontxa ondartza. Bufanda, gaixoa eta medikue. Ez. Isolazio Maria emodiona Guizara eta Zer bai? Banan split, holako bat. Ez. Lagunak zarie eta fasarie Bai. Portaventurara. Ez. Nola? Goiti beratan, mendia juntzate, beroa aukezue, esploratzaile izate, bi turista... Non daude? Urazpian Saharan zase, joaten. Bai, Saharako bi turista, turista eta bestea erakusten diona, ez launek, ez kondu intzate. Lagunek! Lagunak, Saharan Lagunek gameluan Saharan. ibiltzen. Saharako? Saharako desertun. Vale. Elementu guztiak ondo adierazita, Oso ondo, Usue ametik ipuin liburu bat edatara bizu. Imintziokatik, ja, hasi gara, ederto. Hau pasuek, hau baneska, 60 puntu! Ederto, eroglifiko batzuk. Puntuak bilatzen jarraitu behar dugulako, eta pare bat eroglifiko prest, Usue iren ezaguntzat, lehenengo bat denpora. Oso onak daude. Piperrak, marinela, arrantzalea, pirrantzalea, Arrantzalea Pi bai, zelan deitzen zago herreri? marinela, Ez. Zer da? Pi, oso onak daude. Pi, Piperrak, ez. pintxoak. Txo atrakaizu batela, laguntzaileari txo deitzen diogu. Barnealdeko gara. Lehorrekoak, bai. Agertu izan zaigu eroglifikoetan, Horre, batelian laguntzaile eta dabilena txo, eta pin, txo pare bat, pintxoak. Pintxoak. Ea mendiko elementuren bat edo bat. Hobeto, iguale. Neskak hau bai, bigarrena denpora. Uda pasatuko dut. Almerian. Meri? Amerikan? Ameriketan. Bai. Hori bai. Almerian. Osando. Meryl Streep, elebarik Meri. Ketan dau, Ameriketan. Osando. Lehorterik, ez? Bitik bat, 50 puntu. Ketan Gregorio eta Xantiren garunak, Besteenak egiten. Erne, Ondo, entrenatzen, deskantza Bai, Ia zauenak. Obe, obe. Lehenengoa denpora. Van Gogh omen zen. Vale. Polarra. Bipolarra. Vale. Paul McCartney, bipol eta arra. Bipolarra. Bueno, basan, Van Gogh gizajue. Claro, la belarrizeta. Horregatik. Bere barne demonioak. Sekulakoa. Ondo! She loves you, ye. Bigarrena, denpora. Iparraldean dago. Cervantes. Ia? Cervantes. Cervantesek nola esaten du hori. Ez, no. Bale, no? No irisa. Ez. Norvegi. Bai? Norvegian. Norvegia. Bai. Cervantesek gazteleraz hitz egiten du. No, ezeri eta hor begia. Norvegia. Osando. Ondo, bikote, Fruituak eman ditu entrenamentua. 100 puntu!
Lore, eta hane beste horren beste beharko genuke. Ondo, eroglifikoetan eta? Super. Bai, ez da? Baita. Imintziok eroglifikoetan Aurrera. Lore. Aurrera. Lehenengoa denfra. Fatxadan daude, Bai. errotuak, errotuluak. Oso ondo. Errotu eta otxoak ulu. Errotu uluak. Errotuluak. Hau pasuek. Hanek imintzio bidez ere adierazi du erantzuna, da. Argi gera dadin, ondo. Bigarren eroglifikoa denfara. Oporretarako begiratu ditut. Vale? Ez? Ondaz izara. Landetxeak. Bai. De hori lan notan dagoelako. Lan de eta bitxege bera landetxeak. Hau pasuek. Eibarren, gomendatzeko moduko landetxerik? Bueno, en puntu, lasai. Ondo. Izango da, batemat. Zazpiki bat, Ilaski. Oso ondo? Larrialdietara goaz gainera, larrialdietan aritzen dira sosdeiakekoak. Bai. Larrialdia, non, eurakan. Eta larri beti presaka ertzainak ere iritsi, larrialdia konpondu, gero larrialdi horren berri eman behar. Bai. Baina hor ere presaka, eta alagoxiak gertatzen dira. Ikusi albistea edo titularra honela dio, mendian epela hautsita zuen emakumea erreskatatu omen dute. Zuk epela ondo? Ondo gazu epela? Epela zer da? Tibia. Tibia hautsita. Esnea tibia gazeleraz epela hautsi duen emakumea. Ez da epela hau, itzulpen hau. Gero konpondo omen dute, Batemate dituelarako larrialdia zegoela esanez bezez. Itzulpena guazki dago. Txalo bero bat, eskerrik asko bidatzea batik. Epela hautsita, Handango publikoa ez da epela, ez da? Ez. Hotza edo beroa, epela ez. Ikusiko gu? Beroa, seguru. Abesteko prest? Bat, bi, ta hiru. Mi luzeko esku. Atxeden hartu ezazu. Esku honetan dago zure ondare. Bueno, bertxio berri bat. Zer da. Eta bai, elizkoia, ez da? Miluzeko parrokia, Bueno, Anai Arrebok. Eman eskua elkarri, kasu honetan. Bator lehenbizikoa eta. Uxue Irene. Noiz bait, denok izan dugun jarrera. Ja ba. Hauetatik, zein da helduena? Pello Reparaz, Antxon Telleria, Iker Irribarria edo Egoitz Xurruka. Egoitz Xurruka. Errotea? Antxon Telleria. Bai, Bai. Ba. Ez horixe. Pello Reparaz. Ondo. Bai. Itxura eskaxa ikusi date, Gregorik eta Xantiek, kontza? Animo. Bueno, babyen artean. Babyen artean. Claro. Araba euskarazeko ze urtetako abestia dago, entzun? Bi 2014ko, 2016ko, 2018ko edo 22koa? 2014. Errotea. 16. Ondo. Te batzuk? Eta aurrera. Ze herritako pilotalekua da? Tolosa, Zornotza, Eibar edo Balmase da? Guga? Bai. Eibar. Astelena pilotalekua. Nik uste Tolosakoa. Tolosakoa dala, ustet? Bai. Karazpaldizan. Loreane? Balmaseda. Epa, Zornotzakoa. Zornotzakoa, bai. Laugarrena. Lurrako paro Ematen ditu bere frutuk baratzean, guren azpian bizi direnak eta gure baserrian. Badakizu galera. Goxoki, ezimestekoa. Nola zuen izena Carlos Arriñanoren saio honek? Zu artean K.A. Zukaldean K.A. Bazkarian K.A. Edo otorduan K. Argillano. Zukaldean. Zukaldean. Errebotea. Zuartean, K.
Otorduan. Elegante. Ikain, oso ondo. Ene? Hit bat, Hau, goxo-goxoki, irripar batez. Oso ondo. Aurrera, ba? Zenbat eskilara igo behar dituzu Gaztelugatxen Zubitik San Juan Baselizaraino. 241, 278, 289 edo 302. 289. 278. 241. Erto. Do. Zerrenan zeugan, Lorek hori zenbatzea ez da? Bai, zenbatuta dakat, Bai, ondo. Penetateran 245, baina. Kontuz, noiz bai denok izan dugun jarrera. Kantuekin lotutako esaldia da. Askatzeko aukera? Ez. Ez. Uxue, Irene? Ze izen ezkutatu dugu Lady Gagaren abesti honetan? Gerardo. Roberto. Alejandro edo Fernando? Esan behar dugu, Fernando dala. Ai, Fernando Aba da. Roberto. Que no? Bai? No, ez. Bai ez, Roberto. Bai? Ez dut ulertu gaia, barkatu. Ondo xanti, Eutxi goiari, Bai. Askatzeko aukera ere, bai? Zakizu ingenieritza badulako, pentsatzen dugu. Oso momentu polita, elikatu gara ditu borlagoak, bai. Askatzeko aukera daukazu, Gregorio. Pentsatu dut. Ez. Naiko lan. Uxu eta Irene, nola du izena film honek, zuzenean? Stuart Little. Stuart Little. Ze maitagarria, Eta zuek ere... Askatzeko aukera? Ez? Ez. Aurrera, ba? Zein mendilerrotan dago, Kapildui mendia, Urbasan, Anboton, Gasteizko mendietan, Gorobelen. Gasteizko menditan. Haupa. Zeta batzuk? Bueno, Bai? Probatu? bai. Goiz ez nagoenean musika triste entzutea gustatzen zait. Zuzena da... Zetak? Falta lehenengorako. Jabetu dira. Bueno, Ikusi dute, venga. hori jakin da. Bai, a ber. Zein da argaziko futbol jokalaria? Eunate Arraiza, Viviane Schulz, Maili Torre edo Ane Elespuru. Ba, eunate, esango dugu, eunate arraiz. Errebotea. Vale. Maili Torre. Ane Elespuru. Ondo. Eta? Bai. Nola dio? Venga, goibel nagoenean musika tristea entzutea gustatzen zait. Ibartarrak errebotean fin, Arrapagariak hauek, Jo! Osondo! Osondo! Baina zentzat! Bigarren eskuragoaz, Gregorio Santi, eutxi puntuei, komo dineri alba da? Bizkar soro. Zeitz eskutatu dugu Santagedako kanta honetan. Urrez... Urrezkoa? Letra, ez da baiatua, gainera oso. Eta kantatuz bihotzetik aterata, ondo. Ze filmetako fotograma da? Urrengo galderak hori dio. Alcatrazko gizona, ilusionista, zeruetako erreinua, borroka kluba. Ilusionista. Ondo. Oso ondo. Erre. Ze bideo jokotako kanta entzengo dugu. Argina no. Venga. Bueno, Mario Party, Mario Bros, Mario Kart, Mario Tennis. Mario Party.
Ba, oso ondo. Aritu zara, segula? Ez gustatzen. Ni bai, guian, hola. Guian, ondo. Ja, Santi biltzen daten izan benetan, Bai. Gregorio etxea. Ni sofan, hola. Bai, informatika, zu hori. Ikusten zaio oso kilorali, Balzatu, No, bagoitza bere estilo dauka, ondo. O letra ere agertu data. Ze suge mota da, ezin dut ikusi bez. Pitoia boa, kobra, suega gorria. Pitoia. Beldurra. Beldur ikaragarria. Te. Entzun! Zenbat aldiz, errepikatzen da, mans. Hitza, kanta honen izenburuan. 1, 2, 3, 4. Izenburuan. Izenburuan. This is a man. No, bai, two. Bi. Zu. Bat. Erratea. 3. It's a man's. Bai. Aurrera, Gregorio Santi. Nola zuen izena klonatutako lehen ugaztunak Laika, Digit, Dugi, Dolly. Hello, Dolly. Abestia ere ondo aipatuta. Hello. Bueno, Bizkarsoro, Gorka Peñagarikano karrian idatzietako artikulu batetik ataratako estaldia da. Aurrera? Bai. Ze frutu da argazkikoa? Karambola, salak, indipikua, akebia. Bai, karambola. Karambola. Bergotea? Hala ziteken asmatzea baina. Akebia. Bergotea? Indipikoa. Ba, salak. Ba, salak, ondo. Hortxe dago. I letra ere agertu da. Ze koloretakoa da badoken logo hau? Urdina, gorria, arrosa, berdea. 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 Ondo. Erdo? Ka. Herri baten... Askatzeko aukera, asmatzen duzuen bakoitzean. Probatuko dugu, ber? Ba, probatu. Bigarrena bat zuzen da? Herri baten. Bai, herri baten... Trajea, Bai, trajea kontatzeko bizi amorosoa da. Kokero? Ez. Amorosa, Luke. Sormena ere gustatzen zaiguta. Bai. Beste galdera bat. Bizkaiko ze herritako portua da? Bermio, Lekeitxo, Mundeka, Ondarru. Nik uste... Leketxo o berme? Leketxo. Leketxo. Bai. Bermeo. Bai. Ez. Mesedez. Bota. Mundaka. Mundakako portuan. Ondo. Askatzeko aukera? P letra. Bai? Bai? Gregoriok eta Santik emanako pistak baliatuta. Ez? Ez. Azken galdera, argi gorriak piztuta, azken aukera. Komodinerako. Nola esaten diote gizenari Araitz Betelun? Masusta, madaria, marrubia, mangoa. Mangoa. Erbatea. Madaria. Erbatea. Masusta. Masusta. Usue Irene, askatzeko azkan aukera. Emeak ere hor. Bizkarzoro filman jakinda zer gertatzen dan, gitxi gora bera, atarako geunke. Usue Irene. Bale. Herri baten trauma kontatzeko film aproposa da. Hori bai. Komo baina, Usue Irene, hirugarren bat ere badugu. Lorean ez zuena da, guazen. Eroglioren hitzak. Bai? Erne, Karnovich berriketan. Ze urtetan kaleratu zuen Pitbullek Fireball kantua.
2008an, 2016an, 2018an edo 2020an? 2016. Bai, bo. Regotean? 2018. Regore, Xanti? 2014. Hauek ondo dakizki, No. Xantik, Ondo. Letra. Non eman zen besarkada hau? Hendaian, Bergaran, Donostian edo Burgin? Bergaran? Bergarako besarkada? Oso ondo. Bai. Letra, eta aurrera. Nor da argazkiko aktorea? Asier Ormaza, Urko Olazabal, Anart Zuazua edo Mikel Azkurain? Urko Olazabal. Regotea? Asier Ormaza. Anartz Zuazua. Superanart. Ondo, Elantza. Oso ondo. Bai. Zer ezkutatu dugu Kautaren nostalgia bestian? Urte, aro, egun, momentu... Aro. Ze nostalgia, Kautak, Jode. Ari gara, pixkanaka. Nola esaten diote zarautzen zur eta lur uzteari? Loko laga, zurkata laga, jotama laga edo flipauta laga, Zateiati. Zurkata laga. Zurkata? J. Malaga. Leona, Jotama. I. Aurrera. Elton John. Ona. Zenbat aldiz entzun dugu? La! Crocodile Rock abestian. Zenbat dugu? 16. 16? Oso ondo. Zematu da. Bai, eta. Zerrenan zegoen hori ere. Eta askatzeko aukera, bikote? Eroglioren hitzak. Ez? Ez, urrengoa. Nola dute izena Zumaiako bi surflari hauek? Anet eta Janire, Anet eta Nora, Anet eta Letizia, Anet eta Iber. Anet eta Nora. Joa, pelikule baterako superizan bona. Bai. Errebotea? Anet eta Janire. Hau bai, Oidar, Ondo. Bai, Anet tartean bada. Bai. Ondo. Probatu nahi duzu, bikote? Bai? Aurrera ingo dugu, Ze hizkuntzatan da abesti hau? Alemana, portugesa, ingelesa, gaztelera. Portugesa. Erre? Nabarmen, oso ondo. Zer, katxondina? Ba, ona. Loreane? Bai, a ber. Ia ba? Kolore horidun betaurrekoekin bizitza zatika ikus dezaket. Ez da posible. Bai. Bigarren komodina, Ibarrera, ondo. Eta gure ikusentzuleentzat datu erreala da. Halako ditu Eroglioren berregoak, betaurrekoak horiak dira. Bai. Horrek igual azaltzen duzio zerre. Gauza asko azaltzen ditu horrek. Marka gailuetara goaz, 300 puntu eta komodina usiak eta Irenek daukazuet, 540 puntu. Komodin barik, 562 komodin Loretane. Zein da zuzena? Bakoitzak bere abantailak izango ditu kasu honetan, adidanok, usu Irene zebuk erantzuten hasi. Gertaera errealetan oinarritutako filmak. Erregearen hitzaldia, Arrapan azazu albaduzu, Nemoren bila, Ezinezkoa, Arrival, Dunkerke, Sully, I Always Knew,
The Pianist, Argentina 1985, The Fabelmans. Dunkerke. Izena? Erregearen itzaldia. Jorge, 6. protagonista duena. Zeona. The Pianist. Poloniako musikari baten Ze memoriak. gogorra, Boa. Argentina 1985. Baiketa bat du ardatz. Ezinezkoa. Indonesiako tsunamia. Loreane? Arrapan esazu alba duzu. Ondo? I always knew. The Vaccines taldearen abestia da hori. Gregorio Santi? Zuli. Ondo. Loreane azken erantzun zuzena dau. Komodina erabiliko. Bai, ez da? Bai, badakigu baina. Badakigu baina. Ondo. The Fabelmans. 150 puntu. Aibarrera. Bigarren erronda, Gregorio Santi ezabuk erantzuten hasi, eta ibaiak dira. Betxiboka, Obi, Amur, Ene, Futaleufu, Churchill, Makalu, Rupert, Ebisaurus, Gobi, Darlin. Gregorio Santi. Jebisaurus. Eso no, eso es muy... Finlandiako metal banda baten izena da hori. Loreane. Darlin. Australian. Usua Irene. Gobi. Ez egite sortu da. Txinako iparraldean dagoen San Mortua hori. Loreane, bakarrik geratu gara. Futaleufu. Txile eta Argentina artean. Planto egiteko aukera? Bai, bai. Boa, zuentzako 2 puntuak. Eta Makalu, mendia lekuzkan bozegoen bestea. Eta 3. errondara goaz. Lore, Ane, Euskaltzaindiak onartzen ditu. Agiografia, aboro, agoan, aze, agun, aidor, arlas, aitada, osoi, aizeño, alogeno. Alogeno. Oh. Uso Irene. Bai? Aze. Joder. Ba, asmatutakoa da hori. Gregorio Santi, hartu arnasa, erantzun. Agiografia. Santuen bizitzen historia. Loreane. Aboro. Gehiago, adierazten du. Gregorio Santi. Aidor. Arroari, esaten zaio. Loreane. Aitada. Saioa, jardunaldia. Arlas. Hau lezoko metal talde bat. Baitarekin. Metalarekin. Loreane. Komodina. Komodina. Bai. Eta jarraitu edo planto. Planto. Ba, 60 puntu. Ondo. Oso itzegoen eguzkan bo, pasonetan. Markagailuak 300 punturekin geratu dira usibategia. Irene, Gregorio Santi 540, Loreane 780. Eta 3. saioaren langa gainditu dugu. 4. ez ordea. Uxo Irene, ze? Pena. Pena pixka bat. Bai, baina, bueno. Pero final txubete edo, Bai. alkarregaz ez egoti, Diru pixka bat ere, zezuek ze proiektu zenuten? Dirua irabazte aldera? Beste barik, alzana. Ah, bueno, sikiera ez daukago aparteko beharrik, Meta orduan. hundik egizan. Eta dirurik ez dugu irabazi usue, baina gustora aritu gara. Bai, Bueno, ze buruzko esperientzia, Irene, hau barrutik eta ikustien? Oso ondo, bai. Egiz ezan, gabero ikusten gauen kontua zanta, hemen egotia beste asunto badala ikusi du. Bai, ez da? Eta, bai, oso gustora. Bai, Etxetik ikusten duzuenean ere esango zuen, badakigu nola funtzionatzen duen honek guztiak, eta... Alere oso Miluse Trebiak zariela, Bai. argi geratu da usue bai, Apo, bikote! Apa zuek! Esker! Final erditan, Gregorio
eta Xanti, Amaiak. Lore eta Ane, haze iritxera. Bai. Ostra. Do. Zerrendatik esaterako ja tatxagen ezak ez sokatira bera ere. Zailkatu gara. Aurretik zailkatu gainera. Belauntzarrak beraz, erantzuten lehenak. Bibikotak prest? Bai. Bartu lekua, sokatirara goaz. Denbora. Jon Arretxe idazlearen ze lan eraman dute pantailetara? Idazlearena. Ture detektibea, zeren truke kontatzen zizkigun ipuin harrigarriak kale kantoiko gizonak? Txampon baten truke. Oso ondo. Norena da Tutun Platz bakarrizketa saioa? Paso. Jon Plazaolarena. Zenbat urtek osatzen dute mende bat? 100. 100 urtek, zuzen. Zein herritakoa da Arkote arrauntaldea? Arrasate. Plentziakoa. Zein da txerriaren onomatopeia? Kurrin. Zuzen. Nork antzesten du Magma Mia bakarrizketa? Paso. Bea Egizabalek, ze aldetatik ateratzen da eguzkia? Ekialdetik. Ekialdetik. Nor da Erazunen Jauna filme trilogiaren zuzendaria? Peter Jackson. Zuzen. Ze koloretakoak dira gereziak Moldavian? Gorreak. Bai. Nola esango zenuke latinez, zoria jadanik jokatuta dago? Alea ez. Bai, zuzen. Bukatu esaera zarra, baratxuria, zazpi gaitzen kontrako... Aldera. Janaria, zein mineral da garrantzitsuena gure ezurrentzat? Kaltzioa. Kaltzioa. Zein da H izkia daraman asteko egun bakarra? Batez. Asteleena. Zein da Greziako mitologian jainkoen aita? Saturno. Zeus. Azkainen bazaude, ze lurraldetan zaude? Azkainen Lapurdin. Lapurdin. Zer da, aldi berean nota bat edo gehiago jota osatzen den harmonia unitatea? Arpegioa. Akordea. Ze herrialdek du bota itxura? Italiak. Zein harri jasotzaile izan zen Europako pisu astunen txapelduna boxeoan? Urtain. Zenbat egun ditu ekainak? 31. 30. Nor da Metamorfosia liburuaren egilea? Kafka. Zer dira akaso eta mentura zaien artean? Paso. Sinonimoak, gorputzeko zein atali eragiten dio dermatitisak? Azalari. Ze esan nahi dute EGA siglek? Euskal Nortasun Agiria. Euskararen gaitasun agiria. Zenbat izan ziren Pablo Neruda poeta txiletarrak idatzi zituen maitasun kantak? 11. Zein kolore ditu Donostiako banderak? Urdina eta txuria. Zuzen. Zein punk taldeko kantari izan zen Carlos Agirre Mahoma? EHS. RIP, gaur igandea bada, ze izango da etzidamu? Asteartea. Asteazkena, nola zuen izen autobus magikoa marrazki biziuneko andereñoak? Miss Marple. Hizkurne! Hizkurne, andereñoa. Miss Marple esan bazen askoz misterio handia. Bueno, Gregorio, Santi, denporatxu galdu dugu, azken galderatan. Paso, esan behar. Baina, bueno, oso ondo, veteranuek urrenguen, Apa, bigote. Ondo, hau pasuek! Lore eta Ane Ibartarrak, finalean. Gaur iritsita, Telebista saio batera joatea zen helburua. Bai. Bueno, saio batera edo migiluzera? Neria migiluzeko. Neria esan saio bat, baina egiz esan migiluze beti gondala lehenengo iruretan, Zoragarri. Lortu dugu, helburu hori? Bai. Zakua irabaztea, hori ere zerrendan dago? Hori amets bat da. Bueno, idatzi zerrendan, Gaur, jokoan, 102.000 hau entzun da, Ene Aita Larramendi ikastola andoenetik apazuek. Banatzen ditugu, 102.000 euroiek etxekoentzat saritxue dago, Gurekin bat egiteko momentua, une honetan elkartuko gara. Aplikazioan? Bai. Lorean, eurei sariren bat, zuei 102.000 euro. Zira txarrak, Ondo, urduri? Purtsuet. Bai. Disfrutatzeko gaur hemen. Ia galderatxuet, zegoen arbola genealogikoari begiratuta, baserrikuek, saria?
Ez bereziki. Ni ez. Lore? Gora basoiaz, bai. Noizbait bai. Bueno, Baina... Bueno, denok, noizbait. bueno, bai inspiragarria den, adi, neskak, sorteon, Lorean, baserrian jaioak dira denbora. Martin Larralde, bai edo ez? Miguel Unamuno. Itziar Ituño. José Ángel Iribar. Jesús Guridi. Juan José Ibarretxe. Aiora Zulaika. Xavier Mendiguren berezi hartu. Maurizia Aldeiturriaga. Kepa Junkera. Onintza, enbeita. Egiaztatu egingo dugu, 11koa kokatuta, 2 akats, bakarrik eta denbora dago. Akats bat. Bi, akats. Edo bat, Itziar Ituño paki. Aiora Zulaika, igual bai. No, porque hori ondo endugu, ez? Bai. Martin Larralde ez. Itziar Ituño porque no con. Ez que ez dakit. Bai, baina Miguel Unamuno txai no, ez. Ez, pues la geri dugu, ez? Vale, venga, moela. Ya está. Ya está. Txuko pastel. Loretan, urrezko galdera. Placido Allende sariak lotzen ditu bi. Denbora. Estamos, Loreane? Bueno, egin da. Bai. Idea gutxi. Martin Larralde, José Ángel Iribar, Juan José Ibarretxe, Xavier Mendiguren berezi hartu, Maurizia Aldeiturriaga, Onintza Enbeita, baiezko eremuan ditugun izenak, baserrian jaioak dira. Zuzena da? Ordaxuri baserrian lehena, Makatza baserrian Zarautzen Jose Angel Iribar, Ibarretxe berriz Berrioko baserrian Laudion, Mendiguren Ezkio Itsasoko Igartu Beitin, Maurizia Zebrioko Egian, eta Ormaetxe baserrikoa da Onintza Enbeita. Kepa Junkera jaiotzaz, ez dugu, baserrian jarri. Zuzena da? Bilboko Errekalde auzoan jaioa baita. Pirritx pailazoarena egiten du Aiora Zulaikak. Ez ezko eremuan. Kaletarra da bai, Lasarte horiako. Jesus Guridi. Disko txiki baten entzuten genuen guk. Amuma Martinek eta bizok Jesus Guridiren serio. Ez dugu baserrian jarri, zuzena da? Gasteizen, Florida Galeko 36. jaio baitzen. Itziar Ituño. Kaletarra? Kalero auzokoa, zehazki, Basaurin, jaioa. Zer gertatu da, Loreane?
Ba, ez dakit. Ez dakit pasmatu duen edo, ez? Ja, ontsa bertan ez dakit zein dugun lehen. Unamuno izan da, egin duzuen, Aldaketa egin dugu, ez da? aldaketa. Bai. Bi akats, gero bat. Azken bai. aldaketa izan da, hau. Beste danak zuzena dira, Miguel Unamuno, zuzen aldatu dugu azken unean. Hau zuen! Eta boste euro irabazita. Amaikakoa primeran. Unamuno Bilboko erronda kalean jaio zen. Oso ondo. Loretane. Harin esaten du. 102.950 euro eskuratzeko lehenengo pausua egin dugu, 11koa kokatu dugu. Urrezko galderaren erantzun zuzen bikoitza behar dugu, 102.000 euro hoiek banatzeko. Bizen, Placido Allende sariak lotzen ditu bi. Hori da jakin nahi izan duguna. 20. mende hasierara joan behar dugu horretarako. Bestak beste Miguel Unamuno. Aukeratu dugu. Zuzena da? Bai, izan ere, musikarientzako Placido Allende saria banatu zuten 1902an, Unamuno lehendakari zuten Bilboko lore jokoek. Hortxe lotura bat. Zer, Loreane? Igual neska bat ipiri behagen du, bai. Xaberri harrian. Ontxolan ikusitzen. Horizia, ez dakigu. Eta Xaber Mendiguren bada? Basalto. Eta 102.950 euro banatzen baditugu? Ba, festa, ez da non goaz. Adi danok, Lore, Ane, etxeko guzti deialdia, 11koa esate dugu urrezko galderaren herria daukagu, 102.000 euro jokoan. Zuzena da, Xabier Mendiguren? Jesus Guridi, Sarzuela egileak irabazi zuen, 1902an Bilboko lore jokoetako saria zen, hau pasue! Eta Ane, baina azte azera! Gaur iritsi eta 11koa osatuta 500 euro bat dituzue. Segi horretan, hau bai bat! Zea